bidaiatzeko aukera izaten dugu maiz Zurolako butaka saioan eta aurten ba zinemera saioan eta euskal ekoizpenei dagokienez hainbat filmek denboran atzera eramaten gaituzte bidaiatzeko aukera ematen digute eta baita ere ondare hori gurea dena berreskuratzeko ere hainbat pasa dira guretik eta gaurkan badugu beste bat ere aipagaia dena kasu honetan iragan gunea Berlin izeneko dokumentala non Agirre lehendakaria oinarrian duen, baina bestelako kontuak ere. Horri buruz hitz egiteko gurekin dugu Maider Oleaga. Eixo Maider, eta ongietorri. Egunon. Bueno, nola jaso zenuen enkargu hau, nolako izan da prozesua jaso eta pixkanaka marrazten astea dokumental hau? Ba, azaroan, deitu ziaten ete betik, jo nintzen, bildu ginen beraiekin, eta mai gainean jarri ziaten Agirreren egunerokoa. Eta esan ziaten, eguneroko hau, Berlin, ekarri deia bat. Eta jo nintzen etzera, eta aste baten, bueltatu nintzen, eta urtarrilean, ja Berlinen nengoen pelikula egiten. Ze gainera, epe motz bat nuen bukatzeko. Uztai aldera bukatu behar nuen, orduan ziztu bizian egin nuen. Enkargua jaso eta Berlinen joan. Urte bete baino gutxiago, lantzeko, errodatzeko eta orkesteko. Hilabeteko puru minimo bat. Nolakoa izan zen hori dena, zeren azken batean, maten du erlojuaren kontra lan egiteak ere askotan, bidean gauza asko utzi ditzakeela, baino nola eraman zenuen hori dena? Ba ez dakit, ez dakat oso argi nola egin nuen. Igual epe hori hor daukazu eta ekinean jartzen zea eta aurrera eta aurrera eta aurrera, ez? Ba, adibidez daukat beste proiektu bat, lau urte. Berarekin nagola ja, ez? Baina hau, pues, hola zan eta hola egin behar nuen, orduan, pues, aurrera. Eta Berlinera joan da, aipatu duzu, azaroan jasoen kargua, uzdaraian Berlinera joan, han zer topatezu nuen, han nolako lanketa egin zen nuen dokumentalari begira? Ba, jo nintzen idei batekin, han lehenengo bi asteetan tratamendu txiki bat idatzi nuen, eta pertsonaren bila abiatu nintzen, hau da, bilatu nituen Agirreren egoeran, edo Agirrek eguneroko horretan, lantzen zituen emozio horiek gorpuzteko pertsonaien bila abiatu nintzen. Ordan perfil batzuk pentsatu nituen eta tejoka zi nintzen. Eta gero baita ere Berlin pelikulan pertsonai oso garrantzitsua da. Eta orduan asko bi nintzen Berlindi barrena, asko entzun nuen, nola zan iria. Gero pentsatzeko nola filmatuko nuen hiri hori eta nola grabatuko nuen soinuak bere bai. Gehiegi aurreratu gabe, esan alduguna da, iragangunea Berlinen protagonista batzuk daudela, Berlinera iristen direnak, horietako hiru euskalduna dira kurdu bat eta siriar bat. Beraien pentsakerak, beraien, bueno, helmuga Berlin izanik gerratzen dutena, pentsatzen dutena, da pixkat kontatzen duena. Historia hau berez nola okurritu zitzaizun eta nola izan da hori dena jostearen ideia eta bat? Ba, Agirre bera eta Agirreren egunerokoa izan da abia puntua. Hor akitu nituen emozio batzuk eta bere egoera. Bera islari bat zen momentu horretan. Hiru hilabete terdi eman zituen Berlinen, ihesbide baten bila Ameriketara joateko, eta bere egoera oso bakartia zegoen, ezkutuan zegoen, beste identitate batekin zegoen hor Panamako pasaporte batekin zegoen, testu inguru historikoa oso ezberdinak dira, ez? 1941, Bigarren Mundu Gerra, Hitlerren Berlin, gaurko Berlin oso ezberdina da testu ingurua. Baina hortik abiatuta, pentsatu nuen, biatu behar nituela, atzerritarrak ziren pertsonaiak, kontatzeko ze erlazioa zuten hiriarekin, nola bizi zuten atzerritarra izatea hiri horretan, bakardadea, eta gero baitere Agirreren egoera pentsatuz, bilatu nituen ere Siriako errefuxiatuak, adibidez, ez? Orduan, horrela, pertsona, osea, perfil horiek bilatzen leku ezberdinetan, euskaldunak ere nahi nituen pelikulan, eta bakoitzarekin gero, ja, behin aktuatuta, bakoitzekin nuen erlazio bat, asko hitz eginez, egoeraren inguruan, beraien egoeraren inguruan Berlinen, ez? Eta pixkanaka bakoitzarekin lortu nuen intimitatean lagunak bihurtu ginen, eta hola aurrera jo ginen, bai. Atzerritarak aipatu ditugu, eta okeraz banago zure urte batzuk atzerrian bizi izan dakoa zara, ez da? Bai, igual agian horregatik
proiektua anazkar egin dut baitare hori nire barruan zegoelako, ez? Ni Mexikon bizizan nintzen 7 urte, eta uno, gero Madrien bizizan naiz 5 urte, eta hola, ez? Orduan badakit zer dan atzerritarra izatea kanpoan, eta horregatik gai hoiek jorratzea zait, bueno, nire gaiak dira, ez dakit. Iragan denbora, aipatzen dugu, gaur-gaurkoa ere bai, zeren aipatu dugu, siriar batek parte hartzen duela, eta oso egungo gatazka baten egoera eta protagonista da bera nolabait, ez, bere jatorriagatik. Erresa izan zen konbentzitzea historia honetan bera txertatzeko eta ez dakit nolako izan zen berarekin hizketaldia hau egiteko asmoa daukat. Ba, lehenengo elkartu ginen eta bi pertsonekin topatu nintzen, Jumam eta Tajarekin. Euskaletzeko Markelek aurkeztu zizkian biak, eta euki genuen olako kafe bat hartuz eta beraiek azizean bere historioa kontatzen. Nola ateazean siriatik, zei bilbide, nola, eta esan nien, bueno, bani gustatu balitzai dake beste egun batean zuekin elkartzea eta elkarrekin bazkaltzea, geratu ginen Markelen etzean, berak egin zuen makailaua eta Tajak egin zuen plater bat, oiaskoa egin zuen, siriakoa, plater bat, eta horre egon ginen, eta hori ja filmatu nun, eta orduan ja jun ginen hor, ba, gertuasun bat ukitzen, ez? Biei egin nien elkarrizketa grabatuta, baina oietako batek, Jumanek momentu baten izan zian ez zuela nahi dokumentan parte izatea, baina pena handi izan zian nik uste bizitako hain gogorra zan, beraren zato, hain dik ez zintzula lasa hitzegin horren inguruan. Taja, esan zu, nik aldut honetaz hitzegin, eta gainan nahi dut, ez? Eta hola. Ez da gai berria errefuxiatuena, baina egia da pixkanaka ere gaia bera hartuta dokumentalak eta bestelako egiten hasiak direla. Iruditzen zaizu oraindik asko jorratu beharreko gai bat dela? Noski, bai. Mami asko dago. Mami asko dago eta gaurkotasun handia daukaz, ez da bakarrik gerra bada, baina emigranteen asuntoa gaur egun olako mundu batean bizi gera. Hori da eguneroko gai bat, ez dakit nola esan. Gure bizitzan dagoena, ezin dugu horren inguruan zerrez jakin, ez? Bai, zein mundutik badago aukera hori egiteko, nolabait, ba, historia horiek diren bezala kontatzeko alegia eta horretarako zinemagileak baduzu aukera. Bueltatuz, iragan gunea Berlin dokumentalera, aipatu behar da, Agirre beraren egunerokoa ofa hotxean jartzen duzula. Dena kontatu duzu, zerbait utzi duzu, behar bezala kontatu duzu bere ibilera Berlinen, aipatu zula hiru hilabete ingurukoa izan zela, eta hori dena gustora gelditu zara nola? Bueno, esan behar da, pelikula ez dala dokumental historiko bat, bera ez dut azaltzen argi eta garbi ze gertatu zitzaion berari, egunerokoa oso luzea da, eta ni bizpa hiru esaldi aukeratu ditut, eta helburua zen emozioen inguruan eta bere egoeraren inguruan hor jartzea, eta hori beste pertsonai batzuen bitartez egitea. Beraz, ez da Agirre hola azaltzen, bakarri bere zentziazio batzuk agertuko dira, baina nitzako Agirre oso pertsona garrantzitsua da eta importantea da gure historien, eta zutuko litzaidake behintzat hori piztea, gogoa, gehiago jakiteko, ez? Baina historikoa ez da dokumentala, orduan ez dut argita garbi ezaten zer gertatu zitzaien berari. Historikoa ez da, baina bai historia bat duela baina erren, eta ondare bat ere barneratu eta iragana gaurkoarekin eta etorkizunarekin batzen duena ere pixka bat. Jakina da proiektu honetan 5 filme egin direla, zuk zure egin duzu, baina uste dut beste lauak ez duzula ikusi, ezta? Ez dut astirik izan, gogo handiak ditu ikusteko, baina ez dut astirik izan. Eta nolakoa da hori, zuri enkargu ziristen zaizu, egintzazu, halako lan bat, jakingo zuen beste batzuk egongo zirela. Eta besteenak ikusi gabe, baina ez dakit jakin gabe besteek zer egin behar zuten, horri buruz ere bazenekin zerbait edo? Jakin gabe, eukin nuen aukera bat ikusteko, baina zenuen ez. Nire egin ostean ikusiko dut, ze bakoitza bere gerturapena izan behar du, eta nahi gut orain ez ikustea, bukatu ostean nahi agot ikustea bai. Aipatu duzu, proiektu hau urtebeteko epe baino laburragoan egin behar izan duzula, eta beste proiektu bat duzula hortxe, urtez luzatu dena. Pixka eta horregatuko diguzu hemen, zurelako gota konzertan datzan proiektu horrek? Bai, bueno, da Elvira Zipitriaren inguruko pelikula bat. Bai, ja proiektuar laguntzak eta jaso ditu, eta nik espero aurten eta urrengo urten tartean bukatzea.
aurten bukatu, baina aurten... Ez, aurten hasi, bueno... Hasi. Aurten terrengo urtean hor, ez da egit. Ez da, boi barkatu. Urrengo. Forma eman eta... Bai, forma eman eta urrengo urtean filmatu. Baina jarri zara ikusten, iristen ari dela bere helmuga hori, ez? Bai, bai, bai. Proiektu hau beste ritmo bat zeukan, beste... Eta la urte izan dira, eta la urte izan dira, punto. Ez dut, beste modu batera, gerturapena beste modu batekoa izan da horregatik ere hain luze. Berez ere guatatu zira gunea Berlin filmera, zeren ikusten da, Maider Etzabela geldirik, eta hori seinale ona da. Besteenak ez dituzu ikusi, baina zurea ikusi dutenekin hitz egin duzu, esan nahi zute zerbait? Beste zuzendariek ez. Ez, baina beste pertsonek, hurbilekoek... Bai, jendea nahiko gustora geritu da filmearekin. Ederra, hitza, asko entzun dut, plano oso polita ditu hori egia da, Gorka Gomez Andreuk egindako planoak, eta soinua ere, soinua asko aipatzen dute, Xabier Erkizak egin du, eta bueno, orokorrean gustatu du, baina ez dakit, baita ere jaso dute, igual ez dakit gehiegi ukitu, baina denetarik egonda, baina orokorrean gustatu dut, hori posten nahi pilo bat. Parte hartu dutenei erakutsi duzu, erakusteko asmoa? Bai, bai, bai. Protagonistako bat egon zen aurkezpenean, eta beren nengo aldea izan zen, ni beldurrez, baina gustatu zen baita ere. Eta Berlinen daudenako indik esatu ikusi, jun behar naiz ni, nire egin beharra da dokumentalarekin joan, eta hau da egin dudana zuen historioekin, ez? Bai, indik esatu ikusi. Maira, gunea Berlin, ikusi beharrekoa, ez dakigu iriztar sari irabaziko duen edo ez, baina lehian dagoela bintzat esan dezakegu. Bai. Eta irabaziko balu? Oza. Eta penerako aproposa izango lezeteke. Bai, pelikula gehiago ikusiko zen, bai. Eta akaso, ba, proiektu berri begira ere, Maider rolea gaur izan, eta laguntzatxo horiek ere izango zenituzke aurrera begira. Bai, bai. Ba, eskerrik asko, gure nintzategatik, alik eta onduen aurkeztu, eta ea aurrerantzan ere edapen maila polita ematen diozuen dokumentalari. Eta zurekin batera urrengo bideoari paso emango diogu, zeren ez duzuzuk ikusi, baina bada beste filme bat, kasu honetan Quinta Planta izenekoa, Mikel Rodak egin duena, hau ere erbestean egokitua, Berlinen bezala, ba hau New Yorken eta ba berriako lagunek berarekin hitz egiteko aukera izan zuten. Hementxe duzue elkarrizketa.